Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, distantzia puntu planora kalkulatuko dugu. Ariketan, lehenengo eta behin, kalkulatu behar dugu A puntua ez dela planokidea BCD puntuekin. Hori egiteko, bi aukera daukagu. Edo planokidea izateko hiru vektoreekin biderkadura mistoa 0 izan behar dela, hau da volumen 0, bai? Edo planoa eraiki aldugu eta gero egiaztatu A puntua ez duela bete ekuazio hori. Guk egingo dugu biderkadura mistoarekin. Orduan horretarako BC vektorea kalkulatu behar dugu, bai? Eta adibidez BD vektorea. Bai, hiru puntuekin bi vektorea kalkulatu behar ditugu. B puntuekin errazago da, 0, 0, 0 delako. Orduan, bat, 0, 0, eta hemen derekin 0, bat, bi. Gero, hirugarren vektorea kalkulatu behar dugu arekin. Orduan, nik kalkulatuko dut BA vektorea. Eta berriro 0, 0 hori esker, bat, bat, minus bi dela. Biderkadura misto hau egingo dugu, determinantea egitea da. Eta begiratu behar dugu, desberdin 0 dela. Eta orduan, A ez da izango planokidea, edo laurak ez daude plano berean. Vale, kalkulatzen dugu, 0, 0, minus bi, 0, 0, minus bi, bai? Eta ematen da, minus lau, hau da desberdin 0, eta horregatik ez da izango planokidea. Vale. Distantzia puntu plano kalkulatzeko, bai, formula erabiliko dugu gaur. Formula horretan erabili behar dugu planoa. Planoa orokorrean edo implizituan. Orduan kalkulatuko dugu bi vektore hauekin eta B puntuarekin kalkulatu aldugu planoaren ekuazioa berriro determinantea egiten. X ken puntua ken 0, Y ken puntua ken 0 berriro eta Z ken puntua eta hemen vektoreak bat 0, 0, 0, bat, bi. Eta hau berdin 0 izango da planoaren ekuazioa. Ekuazio implizitua. Vale? X-ekin izango da 0 eta 0. Ez dago iza komponentea. Bai? Irekin izango da hau eta bigarren diagonala minus bi. Eta gero Z-arekin hau ez dago eta hau dago gehi Z. Berdin 0. Hau izango da gure planoa. Normalean lehenengoa positiboa pasatzen da eta orduan hau izango da planoa, lehen ekuazioa. Vale, formula da. Hemen kokatzen da planoaren vektorearen modulua, bai? Eta hemen, balio absolutuarekin, distantziak beti positiboa direlako, bai? Esaten da, A eta P bat, bai? Izaren komponentea, puntuaren izaren komponentea, eta gero gauza bera, bigarren eta hirugarren komponentearekin. Bai? Formula hau garatuko dugu plan honekin, edo honekin, bai? Eta A puntua. Orduan, B-an 0 berdi, iza ez dagolako, bi berdi, eta minus bat berdi. Eta gero, goian, bi iza komponentea ez dago, bi ida bat, minus Z jarri behar dugu, minus bi, gehi D ezaztu, kasu honetan ez dago, bai? Eta hau izango da. Hau kalkulatzen badugu, minus bi, lau ematen da, eta gero, hemen lau gehi bat, bost. Bai? Horrela utzi aldugu, edo arrazionalizatu aldugu. Erroak entzeko izendatzailetik. Lau, erro bost, zati bost, unitatea. Distantzia bada, unitatea idatziko dugu. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.